Merkatua gero eta lehiakorragoa eta gero eta zorrotzagoa da, Euskal Herriko nekazarientzat. Hori dela eta hobekuntzak eta bilakaerak etengabeak dira. Eta horri, sektorearen izaera ezkonformista gehitzen badiogu, argiago ikusiko dugu bikaintasunera daraman bidea zertan den. Dinamika onuragarri horri esker, ikerketa zentroek protagonismo handia hartu dute. Arabako Errioxak, mahasti zaintzarako eguraldi eta lurzoru ezinhobeak ditu. Mahastiak zaintzeko teknikak arbasoengandik jasotako kulturaren parte dira, eta horren ondorioz, munduko ardo lurralderik onenetako bat izatera heldu da. Baina hobetzeko nahiak ateak ireki dizkio ikerkuntzari. Nekazariek eskatuta batzuetan, eta beste ikertzaileek eskainita beste batzuetan, ikerketak eta esperimentazioak etengabeak dira Arabako Errioxako mahasti zaintzan. Neiker Teknaliak eskualdean dituen lantaldeak ia iraunkorrak direla esan daiteke. 32 ikertegi eta esperimentazio gune elkarlanean ari dira ikerketa makroproiektu batean, eta Neiker Teknaliari egokitu zaion atala, doitasun handiko mahasti zaintza da. Unión de Cosecheros de la Bastida elkartea, Solaguen kooperatiba ere deitua, proiektuan parte hartzeko prest agertu zen, jakin nahi baitzuten lurzoruek zer nolako eragina daukaten mahastietan, mahatxean eta azken finean euren ardoetan. Solaguen kooperatiba 1964 urtean sortu zen. Ia 150 bazkide ditu, eta kalitatearen alde egin zuen hasieratik bertatik. Solaguen upategi kooperatiba bat da. 142 kide eta 500 hektarea ditu. Bastidan gaude. Buradon Gatzaga inguruetan, eta Brinasko eta Aroko zenbait lursail hartzen baditugu ere, gehientsuenak Bastidan daude. Upategi kooperatiba 1964 urtean sortu zen, eta sortu zutenek, hasieratik bertatik izan zuten oso garbi, gainerako kooperatibak eta gurea bereizi behar genituela. Hau da, gure produktuak ekoitzi, prestatu, ontziratu eta kudeatzeaz gain atzerrian ere saldu behar genituen. Doitasun handiko mahasti zaintzari buruzko ikerketari esker, lursail bakoitzaren emaitzak zehatz-mehatz zein diren jakiteko aukera izango dute. Horrela, mahastietatik ahalik eta etekinik eta kalitaterik handiena lortu ahal izango dute. Erabateko garrantzia du, zeren oso lokalizatuta bagaude ere, dauzkagun ezaugarri orografikoek ikaragarri mugatzen baitute gure ekoizpena. 5 kilometro linealetan 200 metro arteko altuera aldeak dauzkagu. Hori dela eta, lursail txiki batean, esaterako hektarea batean, bizpahiru lurzoru mota eta bizpahiru mahats kalitatea aurki ditzakegu. Eta mahats barietate horiekin oso ardo ezberdinak egin daitezke. Beraz, hutsegite handia izango litzateke ardo guztiak mahats berberekin egitea. Mahasti zaintza lehen nola egiten zen eta aurrerantzean nola egin behar den jakiteko, hori guztia funtsezkoa izan da, lursailetan egiten den zonifikazio bakoitzaren bokazio enologikoa ezberdina baita. Lurzoruen mapa gero eta zehatzagoa da, eta ematen duen informazioak mahastien emaitzak hobetzen ditu. Solaguenekin eginiko elkarlana proiektu nazional baten barruan sartuta dago. Proiektu zinez handia da. 32 ikertegik hartzen dute parte, eta Neiker horietako bat da. Neikerrek doitasun handiko mahasti zaintza izeneko atalean hartzen du parte. Proiektuaren helburu nagusia iragarpenak egitea da. Hau da, klima aldaketaren ondorioz aldaketak gertatzen dira lursailetan. Eta guk aldaketa horiek iragarri egin behar ditugu, Solaguenek hori eskatu zigun. Haien lana antolatzen laguntzeko, gaur egun zer nolako berrikuntzak dauden esan behar diegu. Eta jarraian datuak interpretatu, antolatu eta kontrol sistemak martxan jarri.
Doitasun handiko mahastizaintzak hainbat alor zientifiko hartzen ditu, eta Neiker Teknaliak ikertzaileak jartzen ditu alor horietako bakoitza lantzeko. Nekazaritzako beste sektore batzuetan esperientzia daukaten ikerlariak dira, mahastizaintzan lehenago aritu ez badira ere. En este caso participan 4 investigadores. Kasu honetan 4 ikerlarik hartzen dute parte proiektuan egun osoz. Haietako bakoitza ezagutza arlo ezberdin batean aditua da. Gai asko dira egurrari erasaten dioten gaitzak, lurzoruak, telekontrol sistemak eta abar. Orduan ezagutza hori guztia integratu behar izan genuen Solaguenen lursail guztietan. Kontrol hauek egiteko Neikerrek aprobetxatu dituen ikerketak aspaldidanik datoz. Agrometeorologiaren ezagutza oso antzinakoa da. Baina bitxia bada ere, mahastizaintzaz daukagun ezagutza oraintsukoa da. Zehatz mehatz esan da 2002 edo 2003 urtean hasi ginela esan daiteke. Arlo horretan lan batzuk eginda geneuzkan, baina beste labore batzuetan. Eta hori oso baliagarria gertatu zaigu. Ezagutza hori mahastizaintzan erabili, gaitzak ikertu eta gaitzen arriskua baldintzatzen duten parametroak zeintzuk diren jakiteko. Riesgo de enfermedades en viticultura. Agrometeorologia estazioak datu garrantzitsuak eskaintzen ditu. Eta datuak aztertu ondoren, errazagoa da izurriak eta gaitzak kontrolpean izatea. Sektorearentzat erabilgarriak izan daitezkeen ondorioak ateratzeko, informazioa lortzea funtsezkoa da. Hau agrometeorologia estazio bata. Mota askotako datuak biltzen ditu. Esaterako, anemometroaren bitartez haizearen abiadura neurtzen du. Karkaxaren barruan temperatura eta hezetasuna neurtzeko sentsorea dago. Prezipitazioen ontzian euri-ura jasotzen da. Sentsore bidez eguzki erradiazioak jasotzen ditu. Hostoen hezetasun maila neurtzeko paper heze bat erabiltzen da. Mahatz-parren hostoen hezetasuna imitatzen du eta. Lurraren temperatura neurtzeko, sentsore bat daukagu lurretik 30 zentimetrora lurperatuta. Eta lurzoruaren ahalmen matriziala neurtzeko sentsoreak dauzkagu lur geruzan lurperatuta. Lurretik 30, 60 eta 80 zentimetrora. Ekipo hauekin ingurumenari dagozkion parametroak erregistratzen ditugu. Eta horri esker lursailaren egoera fenologikoa zein den jakin dezakegu gutxi gora bera. Eta gaitzen bilakaera kontrolatzen ere laguntzen digu. Izan ere, gaitzak eta izurriteak klimaren parametroei jarraiki mugitu, garatu eta bilakatzen baitira. Estazioan lortutako datuei esker, zehatz-mehatz jakin daiteke mahastia noiz tratatu behar den, edota tratatzea merezi duen ala ez. Orain arte nekazariak bere eskarmentuaren arabera erabakitzen zuen mahastia tratatu ala ez. Metodo zientifikoak erabiliz ordea, arazorik gabe lor daiteke hobekuntzak egitea, eta hori beti izango da ingurunearen, nekazarien edota ardo kalitatearen onerako. Parametroak erregistratu ondoren, estazioaren sistemak datuak ekuazio bidez iraultzen dizkigu, gaitz arriskua zein den jakiteko. Monitorizatuta dauzkagun gaitzak funtsean mildiua, oidiuma eta botritisa dira. Oidiuma gaitz endemikoa da Arabako Errioxan, eta urtero azaltzen da. Ekipo hauei esker, lehen tratamendua eta hurrengoak noiz egin behar diren zehazten dugu. Tratamendu hauek ez dira egutegi baten arabera aplikatzen. Orain arte tradizioz egiten zen bezala. Estazioak emango dizkigun datu batzuen arabera baizik. Hau da, temperatura, hezetasuna eta hostoen hezetasuna neurtzearen ondorioz. Egia esateko emaitzak ez ditu hobetzen, baina tratamendu gutxiago erabiltzen laguntzen du. Eta hori ona da ingurunerako, nekazariarentzat eta azken produktuarentzat. Ardoarentzat, alegia. Hainbat sakonera mailatan ere lortzen dira lurzoruari buruzko datuak. Estazioekin batera eta arrisku mailak egiaztatze aldera, inpaktu bidezko harrapaketa lakioak jartzen ditugu. Eta lurpean ere bai, mildiuaren esporen heltze prozesua egiaztatzeko. Hau da, gaitzaren bilakaeraren lehen mailako zikloa egiaztatzen dugu.
Eta horri esker, lehen tratamendua egiteko eguna finkatu eta gaitz bakoitzaren bilakaera geldiaraz dezakegu. Olatzek ingurumenaren kalitaterako atalean egiten du lan. Lurzoruen ezaugarri orokorrak ikertzea arduratzen da. Lurzoruak eragin handia du ardoaren graduazioan eta kolorean. Dira helburu nagusiak, alde batetik bat lurzoraren ezaugarri nagusiak aztertzea eta baita landareak edo maztigintzak duen nutrienten aldetik zelan dagoen, eta gero beste alde batetik bodegak berak desberdindu egin dituen 4 zonaldetan kalitatea konparatu ahal izatea eta kalidade horiek lurzoruen propietateekin erlazionatzea. Bereziki desberdindu ditzakegu 2 lurzoru mota edo beraiek bodegan desberdindu dituzten 4 lurzoruetan bereziki desberdintzen den propietatea da ur-kantitatea, lurzoruaren ur-kantitatea. Orduen ezberdintzen ditugu alde batetik lurzoruak mal handiko lekuetan kokatuta daudenak, bai lurraren sakonera bajua danez, daukan ur-kantitatea bajua da, eta baita testuragatik ere, eta gero beste alde batetik zonalde lau hauetan dagoen lurzoruak, hauetan ur-kantitatea altuagoa da. Eta zelan eragiten du kalitatean, batez ere desberdindu egiten da kolorea eta azukrea. Ez ikusten da ur-kantitate bajuagoa daukaten lurzoruetan, bai azukrea eta baita kolorea normalean altuagoa izaten da beste lurzoruetan baino. Arabako Errioxak lurzoru oso heterogeneoak ditu, eta garrantzi handikoa da lursail bakoitzeko zoruak identifikatzea, baita sailkatzea ere. Lurzoruaren propietateak asko ezberdindu egiten dira eta partzela berean eduki ditzakegu 4 lurzoru mota desberdinak. Así que, batez ere ezberdindu egiten dira, segunetan non kokatuta dauden. Gure mahastizaintzaren eta oro har euskal nekazaritzaren etorkizunerako ezinbestekoa da ikerketak egitea. Aurrerakuntzaren zutabeetako bat da, eta Neiker Teknaliak bere esperientzia zabala sektorearen esku jartzen du.